Txokotan postu gaude. Osea, ni uste familia bakoitzak bere produktua jatzen dola. Denetik. Ba, sekulaz genuke iseiko guk erropa, ez da, hola? Baina, harri berotzen da, lurre berotzen da, eta lurre nisitzen dute. Konstruzio oso diferente die, porque klima oso, oso diferentea da. Eta, ba, ikusten zuen pilotek aigurrezko die, seguri da ez dago ezer, baina, gero, lehiok eta hori ez dituzte izten, osea, ez daude kristalakin, igual, berja bat edo jarko diate, baina, da konstrukzio minimoa. Minimoa, porque ez dute behar, ez zertxo ere, ez dute behar etxen, ez dare akabauta paretak, denetik dago gero influentzia familia europiarra dauken, basemen bat, Europan da daukenak, gare dauke, sofea, eta denetik, etxen denetik telebista, argindar problema handia dago. Ze, adibidez, ni bizitzen nintzen lekun, etortzen zen, gauero, gauetan, eta egun biz bat edo latatzen zen. Daude zona batzuk, 24 daudenak, baina hemen ilunpetan bizi die. Moskitera imprescindible. Imprescindible eta oso rekomendagarria azkenen guretzako seietatik aurrea plaga bada. Plaga bada eta etortzen zaizkizu eta ja eske ikusi dituzu, osea, gauetan eta hola ikusi dituzu eta akatzen dituzu eta odola daukie moskitoiek, osea, zuri zurrupatzen dizue, bestena joten da, zurrupatzen dira bestena. Bide bazterrean jartzen dituzte egurrek, salmentan daudelako, baina, bueno, egurrek bezala, fruta hauen da. Gracias.